Gizarte langintzako talde kritikoa aurreko urtean sortzen da, eta pixkat aurreko urtean ONG-an inguruan, berkontzeptualizazioan inguruan lantzen ginen, pixkat gaur egungo gizarte langilean eredu hori irauli nahi xan eta beste gizarte langile eredua sortu nahi xan, eta pixkat aurreko urtean finko ginoan aurtengo plangintzea zein izango zen, eta kokau ginoan hori, pixkat jaiai osotasun bat egun bigontzala, eta gizarte langileago, gizarte estatuan jokatzen zegoen papera aztertu ginoa da lehenengo, eta aurten hori. Horren inguruan korapilo batzuk aztertu ditu, eta hasiko pixkat ongizate estatuak eta kapitalismoan baitzen ze paper jokatzen daen aztertzen, eta gero pixkat gizarte langilean gaur egungo papera eta gure ustez zein izan ditzakeen adierazi nahi zanean.